Aduana dokumentazioen aurkezpena, aduanea agintariei dokumentuak aurkezteari deritzo. Merkantzia, nazioarteko operazioan herrialde batetik bestera eramatean, aduanetatik igaro ahal izan da egin, bai irteerako, bai sarrerako aduanetatik. Aduana operazio bateko dokumentazioa, nazioarteko transakzioaren legezkotasuna, arintasuna eta segurtasuna bermatzeko erabiltzen da. Izan ere, dokumentuak aurkezteak merkantzia bezeroari garaiz emateko eta goraberari gabe ordaintzeko aukera ematen du. Dokumentuen kudeaketa egokiari esker, esportazio eragiketetan bezan salbuetxita dagoela ere egiazta daiteke. Eta hori funtsezko baldintza da zerga bete beharra betetzeko. Gainera, nazioarteko itunak eta aldebiko akordioak bete ahal izango dira. Merkataritza transakzioak tartean dauden herrialdeek ezarritako lege esparruan geratzen direla ziurtatuz. Esportazio dokumentazioan akatsen bat, faltaren bat edo ez betetzeren bat egoteak ondorio larriak ekar diezakioke enpresa esportatzaileari. Gerta daiteke merkantziak aduanetan atxikitzea edo zuzenean errefusatzea, eta horrek kostu logistiko gehigarriak eta atzerapenak sortzen ditu. Horrez gain, faltsukeriak balorazioan akatsak edo produktuaren sailkapen okerra atzemanez gero, isunak edo aduana zigorrak ezar daitezke. Gainera, produktua erkidegoko aduana lurraldetik ateratzea edo aitortutako balioa behar bezala justifikatzen ez bada, bezetik salbuesteko eskubidea galdeteke. Baina kobrantza zaildu edo aregatzi edo goraberaren bat izanez gero aseguruen aurreko erreklamazioa eragotzi ere. Aduanarentzat eta bezeroarentzat funtsezkoa den dokumentua eroslearen eta saltzailearen artean hitzartutako baldintza guztiak jasotzen dituena eta nazioarteko edozein salerosketatan aurkeztu behar dena nazioarteko merkataritza faktura da. Kasu honetan, helmugako herrialdeko aduanek eskatzen dute muga zergen eskubidea kalkulatzeko eta importazio baldintza betetzen diren zehazteko. Funtsezko informazioa du, hala nola salgaien deskribapen zehatza, kantitatea, aleko prezio eta guztizkoa, entrega baldintzak, esportatzailearen eta importatzailearen datuak eta eragiketaren moneta. Faktura hori aduana izapideetarako oinarri gisa erabiltzeaz gain, bankuek, garraiolariek eta zerga agintariek ere erabiltzen dute eragiketa egiaztatzeko eta prozesatzeko. Portatzen den merkantziaren ikuskapenak, inventarioak eta garraioa errazteko balioak duen dokumentua pakin lista da, bidalketaren eduki fisikoa zehazten duena. Bidalketa handoan fardel kopurua, merkantziaren pisu garbia eta gordina, fardelen neurriak eta horiek garraiatzeko erabiltzen den bilgarriak jasotzen dira bertan. Garraio dokumentua funtsezkoak dira nazioarteko merkataritzan. Igorlearen eta garraiolariaren arteko garraio kontratua egiaztatzen baitute, eta erabilitako bitartekoaren arabera aldatzen baitira. Batetik, errepide bidezko lurreko garraioan CMR-a erabiltzen da. CMR hitzarmena sinatu duten herrialdeen arteko salgaien bidalketa ziurtatzen duena. Bigarrenik, itsas garraiorako Bill of Lading-a erabiltzen da. Bidalketaren baldintzen arabera, modu desberdinetan aurkeztu daitekeena. Jatorrizkoa, express edo surrender. Azkenik, aireko garraioaren kasuan, Air Waybill-a erabiltzen da. Dokumentu hori ez da negoziagarria eta bidalketarekin batera dator. Aireko garraioari buruzko informazio garrantzitsu guztia jasotzen du. Kargatzailearen eta konsignatarioaren jatorria, helmuga, baldintzak eta datuak barne. Bi herrialde edo herrialde talderen artean merkataritza eskeko akordio bat dagoenean, importatzaile batek arantzel beherapenaren onura jasoan izateko akordioan ezarritako jatorri arauak betetzeaz eta merkantzia zuzenean bidaltzeaz gain, merkantziaren jatorria behar bezala justifikatu beharko du. Merkataritza libreko akordio bakoitzak ezartzen du zein den justifikazio zuzena. Joera da EUR 1 edo ATR bezalako jatorrizko dokumentu edo ziurtagirien ordez fakturan adierazpenak edo komunikazioak egitea. Merkataritza libreko akordiorik ez dagoenean, beharrezko izan daiteke jatorria justifikatzea. Helmugan merkantziaren jatorria zein den jakin dezaten. Kasu horietan, jatorria merkataritza ganberek ematen duten jatorri ziurtagiriaren bidez ziurtatzea izaten da bahikoan. Ziurtagiriak eta lizentziak ezinbesteko dokumentuak dira nazioarteko merkataritzako eragiketa askotan. Produktuek herrialde esportatzailearen eta importatzailearen araudiak betetzen dituztela bermatzen baitute. Gainera, baliteke osasun ziurtagiriak, fitosanitarioak edo CE adostasun ziurtagirian behar izatea. Produktuek
elikagaiak, animaliek, landarek edo makine bereziki, estandar teknikoak eta segurtasun estandara betetzen dituztela ziurtatzeko. Era berean, merkantzia sentikorretarako, hala nola, produktu kimikoetarako, estrategikoetarako, erabilera bikoitzeko produktuetarako edo defentsarako materialetarako, agintari eskudunek emandako baimen berezia behar dira. Azkenik, nabarmendu behar da, kasu bakoitzean zer dokumentu eskatzen diren zehaztasunez jakiteko, ezinbestekoa dela produktuaren muga zerren partida eta helmugako herrialdea ezagutzea. Horiek zehazten baitituzte, aplikatu beharreko lege baldintza espezifikoak.